Arratsaldeon, eta ongi etorri abezabetenok. Azingo gara. Nik aurkezpena egingo dut, Donostia Zutaren izenean. Zan behar dut, hasieratik Josu Tellabide, Donostia Zutan elkartean, kide izendala. Baita ere esan behar dut, urtero bezala, urtero ere zenbait ekimen antolatu dituguela, eta zuetako batzuk izango zineten aurreko hemen eman genuen hitzaldian, eta hau da bigarren Iñaki Gainak eman zuena, eta gaur da Josu Tellabidek emango duena. Gaurko gaia hemen agertzen da, Donostiako kale izendegia herriak izendatzetik inposatzera gaurko berrian orrialdea dator, aurrekoan beste edukari batean eragertu zen. Aurten egingo duguna, izan da, antzerkia egin genuen larun batean, aurreko asteartean egin genuen, ez barkatu. Ostegunean egin genuen hitzaldia, Iñaki Gainak gaur asteartea, gaur Josu Tellabiderena, eta gero bihar, bezperan, ipiniko ditugu hormai bat kalean, eta berri paperra ere banatuko dugu, uste dugu iritsiko dara biharko, eta orduan bihar banatuko dugu, arratsaldean edo iluntzean. Eta panelak ere jarriko ditugu, Elizaren aurrean. Eta horrekin aurtengo gaia gelditzen da amaituta. Esan behar dute, gai hau zergatik aukeratu dugun. Hain zuzen, gure elkartearen izena da Donostia Zutan, ez da? Hain zuzen, lehengo izena aldatu zena, hemen Donostian, hau da, herritarrek ordurarte izandakoa aldatu zuena izan zen Pasaberria deitzen zena jarri zuten Kadizeko konstituzioaren izenarekin. Hori izan zen lehengo aldaketa. Horregatik lotuta dago, Donostian gertatu zen sarraskiarekin, lotuta dago izendegiaren aldaketa edo bilakaera. Lehengoa izan zen, eta hori berak kontatuko du. Eta bukatzeko nik esango dut, askotan galdetzen diogu gure buruari zer garrantzia duten kaleen izenak eta plazen izenak. Hemen artikulu hau Josu hasten da esanaz, Donostiaren historia kaleen izenekin batera egiten joan da. Alegia, hiriaren historia eta kale eta plazen izenen historia erabat lotuta dago, ez hemen mundu guztian. Historia pausoz pauso joan da eraikuntzetan, kaleetan eta plazetan idazten. Hiriaren bilakaerarekin batera. Nola izan zen eta den gure ondorengoentzat uzten dugun herriko izenetan. Toponimiak, pertsona ospetsuen lekuta gertakizunen berri ematen digute. Bestalde, gure herriak zenbait izen izan du bere historian zehar. Hala nola, Izurun, hasiera batean, Donostia eta San Sebastian, gehi izen herrikoiak eta goitizenak eazo iritsu. Hori, askotan usten dugu baino, garrantzi gehiago dute izenak, eta horregatik bere askatasun prozesuan dauden herrietan, beti egoten da nahi hori, gogo hori, izendegia egokitzeko bertako herritarren nahietara. Eta utziko dut eta berak kontatuko digu Donostiako kaleta plazen izenen historia. Arratsaldeon dena iri, zautzen antzute, behintzat aurkezpena egin, baina, behintzat esan behar dut, gai hau nik aspalditik erabili ditela, eta udaletxean hasi nintzen bueltaka asunto eramaten 1980 eta 80ean. Beraz, hogeita 6 urte. Ordutikan onera gauza asko ikusi ditut. Beraz, bakizute, inbazten poligono berri, hainbeste etxe berri eginda. Garai hartan berean, egin nuen lan bat, Donostiako kale izendegia euskeraz egin nuen.
Eta udaletxean zegoen garai hartan, bueno, udaletxean nola deitzen da, gizon hau oso txarrani, albistur. Albistur alkatea zegoen eako alkate bezala. Gero berandugo badakizu ze gertatu zen, eta botazio hortan, da gero esate zuten, nola zatitu zuten, gero zatu zuten beste alkate hau, alkate Castellanoa, zen, Elorza, eta hau jarri zen alkate, baina haien bialdu zituzten, ayuntamentuan esate zuten al cuarto oscuro. Hori esan nahi du, ezin zutela parte hartu. Nik egin lan bat, niko handia gaina, eta ordu arte etzegon egin da, Donostiako kalean zerrenda bat edo behintzat egin etzegon, eta 500 bat kale zian, eta euskeraz egin nuen. Geroztikan, bueno, badakizute, hasi zuena, lan horiek hasi zuena, eta ni ordutikan ere ibili nintzen, ontaz egiten da, eta harri hasiera eman ziona gaia honeri izan zen Serapio Mujika. Serapio Mujika historialaria zen, gizon konservadorea, baino azkarra eta, bueno, jakintxua zen. Serapio Mujika orbaiztegikoa zen. Orbaiztegiara. Kale bat jarrita daka, ni hasi aurretik zean Bidebietan. Bidebietan? Bai, Bidebietan. Bidebietan daka jarrita. Bueno, eta Serapio Mujikari, bueno, gaia hartu eta berak esplikatzen du, nola jartzezian, ez da gure gauza, baizitan berak, kronista zan, berak esaten du, historian, Donostian, zenbat kale eta nola ziran, eta aipatzen ditu, oain Alderdizarrian, ez egon besterik, Alderdizarrian zeuden kaleak, asko desagertu dira, beste batzuk beste batzuk aldatu dira izen ez da dena. Beraz, gizonarrek haren jarraipena egin nuen, eta lan hori jarraituko. Geroztikan beste bat izan zen egin zuena Maria Oiartzun delako bat, frankista bat. Itzituzte kale, Donostiko kaleak egin zituen 55. Ondorengoa da. Gero ondoren, Arregi Fort apellidatzen da, beste gizon bat kaleak egin zituna, eta gero beste bat Sada, esautzen dezute kolonista bezala gertzen dela herrian. Bueno, beste bat ere bazan, Jose Maria Arozamena, gauzak horiek nahiko gaia landu zituen, dena frankismo garaikoa dira. Sadak gure lanetikan, ez gero publikatu, alkatea aldatu zuten, eta albiztu kendu zuten, da sartu zen Elorza, eta orduan gure lana publikatu gabe gelditu zen. Ez bakarrik kaleak, baizikan, baita ere Donostiako auzoan zatiketa bat, aurreneko zatiketa indara. Geroztikan ere eskua sartu dute beste batzuk, eta desegin indute. Donostiako toponimia asko galdu da, kale izenetatik eta dena, ez bakarrikan kale izenetan, eta baita ere auzo izenetan, galdu inda, berez. Bueno, Serapio Mujikak esaten du nola kalea jartze zituzten herritarrak, zaten kale pila bat, Lorenzillo, La Moleta, nik ez dakit pila bat, Esterrines, bueno, ez dakit Plaza Berria, Plaza Zarra. Beraz, izen horiek guztiak hola jarraitu zuten, aldaketa politikoak etorri zian arte. Berez, Donostiko sutea izan zen, frantsesak konbentzioa etorri zen, leguan hemen itzen zuen zeak, gainak, konbentzioa etorri zen, da ni beti pensatu izan dut, Estado Espainola, eta Donostia barne, esan, gizarte bat, oaldikan hijosdalgoak, eta hijosdalgo esan nahi du hijodalgo, bakarrik, horti dator, hijo de puta, izango da pesatzen dut. Pensatzen dute, bueno, hori izango dena. Hijosdalgo horiek, eta bueno, maiorajoak, eta dena desagertu zian, eta frantzesa sartu ziaria bere konbentzioakin, elefante bat, katxarregi batean bezala, edo oliotoki batean, dena desegin zuten, dena hankaso gora bota zuten, eta gero hortik etorri zian aldaketak. Bakizute horren trabeskare, gero etorri zala, Kadizeko konstituzioa eta beste aldaketa.
Hori Donostian, aurreneko ezarpena hori kaleetan, hori esplikatzen da artikulu hortan ere, eman zen, preseski plaza berriakin, sartu zutela, konstituzio berak ikuste zuten lekurik ederrena. Por cierto, esan behar da, garai hartan, herria hor biltzezala, eitezala azoka, basarritarrak horre etortze ziala, hartu eman aguziak horre izatezian. Eta Donostiko burgesak hor pasiatzen zuten, ez duten besterik. Zatik, plaza zarran, ez zuten pasiatzen, zatik, plaza zarra zen, eta gero zegoen Putzu kalea. Putzu kalea da, Casa Camisol eta La Valentzianeta, eta dagoen hori, bulebarran, zati hori, dijoala, bretxatik anasi, eta erreloj eta kafeteri hortaraino. Plaza zarra da, erreloj eta dagona, eta barandiaran dagona. Bueno, hor biltzezian, baina hor soldaduak biltzezian, horregatik sortu zuten plaza berria. Mila zazpiru da piko, herritarrak jotzezialako soldaduak apotarrak zian. Bueno, hori aldatu zuten, inori esan gabe, noski, zeak orduko administrazio, jauntxoak beti Donostia egon da jauntxoen eskutan. Ez da herritarrik egon. Eta herritarrik egon baldin bada, eta, bueno, idea progresistak zerbait zuena, esaten ari gara ze gertatu zizaio Michelenari, Michelenak, ez du alkat, ez da kale izendegiara aipatzen, personaje oso importantea omentzan, ez da aipatzen. Guk hartu genunean, eta igenunean kale izena jarri genon Donostian izan da aurreneko alkateari, jarri dion kale bat, ez da 1200 da pikokoa da, Martinez Ditxaskoa da, hori da, Usurbiko sortutako bat. Baina, Michelenari ez zaio jarri. Agian, momentu bat izan zen, hola, disimuluakin eta jakin gabe nola, ez jakin adian, esaten zaiote, baina, ez izan okurritu, baina bera, orduan jarri bagenun, posible izango zen, gaur zaila izango litzake. Frankistak jarri zioten, aldiz Donostiak izan duen alkate hobena, ja, beste gaietan sartuko naiz, eta etorriko naiz, alde horietara, Jose Elosegiri. Jose Elosegiri izan, Maria Cristina Habsburgen, bueno, hori, botilerua, Donostik behakin esan zuzuna. Eta hori esaten da, Donostiko alkateriko bera zala, baina, claro, esan behar da, Jose Elosegiri zala, konservadorea, bueno, ultra eskuindarra, Miguel Primo de Rivera apoyatzezuna, eta, bueno, izugarrizkoak egite zituna, adibidez jarri zituen Donostiko bi zinegotzi aurreneko izan dian, aurreneko Andres zinegotziak, izan dian, neska zinegotziak jarri zituen, Resines eta Oloriz, gero nondik jarri genion, informazio falta zer dan, Resines eta Olorizeri kalera bajarri zizaioten uste da ogula Antigualdean. Aitzez daik ondo? Bai. Antigualdean dago. Eta Resines eta Oloriz horiek, bueno, Resines hori izan burgues baten, Donostiko burgues baten, alaba, komertzianteak etorri zian Resines eta, bueno, etorri zian pilaka, etorri zian dena kastellanoa zian. Brunetarrak, Gorostarrak, nik ez dakit, etorri zian Donostira denetatik. Resines, Kali, Salbo, oen zeskit burura etortzen dian jende burguesa guztia komertziora, etortzen zian Ponsol, pila bat. Leclerc badago, Leclerc izan zen Ponsolen langilea, osea, bueno, esperdina da. Etorri zian pila bat, berez, oiek, Resines eta Oloriz horiek, gero nundi jakin degun Josefina Oloriz izan neskazar bat ultra eskuindarra eta ultra konservadorea eta ultra lizkoia, Elizatik ateatzea eta zan irakaslea Argentinara joandakoa eta honea etorria eta Azion Katolikako inspektora bezala jarri zuten euskera jipoitzeko, eta eskola jipoitzeko Frankokin. Eta hori, frankista bat, frankista represora bat, eta hori daukagu kalean jarrita. Josefina Oloriz da, norbaite, zuzenketa egin beharko luke. Rekonozitu behar gure falloa izan zela,
Informazio falta zertan. Esan ziguten, aurreneko bi Andreak, zer diran bi Andreak, gero frankista jarri zuten Andrea baitare, aurreneko Andre Zibila jarri zuten, frankistak berreskuratu zuten tipa bat, zala Catalina de Rauso. Junko nahi zola saltoka, zergatik hobeto izango da, zergatik kronologikoki esplikatzen artikulua hor dago eta pixkat ez dugu gehiagi irabaziko. Catalina de Rauso jarri zuen, frankista jarri zuten, zergatik bere munduakin, bere kosmosakin, bere izaerakin bazi joan. Catalina de Rauso, monja bat, hiltzaile bat, psikopata bat, zute hemafrodita zala, gaur egunen ez dakit estudiatu diteken gauz hori, gaur egunen orduan etzan olakorik, baina zan, hiltzitun bere bizitzan 18 persona. Bere nahi artean bere osaba lapurtzeko. Hiltzuen. 500 dukado kendu zizkion. Eta han hiltzun hiltza eta alde hiltzun. Eta gero bere anaia doiluan, zergatik bere anaia hiltzuen, bi airi neska berdina gustatzen zizaiotelako. Pensatu. Jose Ezeari dirudienez kronistako izaten dute gustatzen zizkiola neska bueno gozoto, baina hortarako hilitezun. Narrapatzezuna hilitezun. Eta hori, personaje hori jarri da, kale bezala, eta oain azken garaiontan, gaina zer ikusi dugu eta pastoral bat egin dutela bere izenean. Emakume librea, izan kriminal bat. Donostiako lotxa bat, zan Donostiko family terrorista baten alaba, zertizitun laua nahi, laua zian terroristak Ameriketara lapurra joan daukotak eta hiltzen aizianakan. Aita, zan, gizon tradizionala, militarrak, kapitana zan, espainoletakoa, espainoletakoa ez, Kastillakoa, beti zuzendu behar da. Kastillakoa, Donostiarra baita ere, apelidua ematen du Urnietatik datorrela, erauso hor dago, eta zituen lau alaba, eta lau seme. Lau alabak sartu zituen komentuan. Okendok bezala, okendore gauza berdina egitezun. Okendok egin zuen, okendo badakizu tipo ondia dago norte bere monumentua jarrita. Por cierto, ez dago la inauguratua, monumentu hori ez dago inauguratua. Vitorio Eugenian onduan dago hori. Okendo zen beste bat, olakoa, bere 3 alabakin egintzun Lasarteko Brigidan komentua sortu. Itestutan gizonak hiltzea dedikatzen zian, da lapurretara, eta gero jartzen zituzten alabak gizonengatik otoitza egiteko. Orduan, gizonen emakumeen otoitzakin, zenarrengatik otoitza egite zuten, elizan, fabrikan, eta dena zerua joate zian. Dena zerua joate zian, denak oso kontentu, eta denak zerura. Josefina, Katalinaren 3 aizpak, antikoko komentuan hiltzean. Komentuare fundatua zegoen beste bandido baten gatik, zala Alfonso Diakez. Grazia Olazabal eta bere emazteak dautze dela, Santelmon enterratuak zeuden. Alfonso Diakezan, Felipe Bigarrenaren sekretarioa, idazkaria. Felipe Bigarrenak ez dauka, ez? Kaleik, Donostian. Felipe Cuarto. ¿Sí? Laugarrena bai, Felipe Austria laugarrenak daka. Gero izango digutaz, tarte hori sartu ditut. Gero, beranduko pixkat, baituzue 1920 aldera, esplikatzen da artikuluan ere, nola, parte zarra, alde zarra, arresia bota zituzen, burgesia zego negozioak, ohitua zego negozioetarako, eta izan zen oportunitate osona, eta lortu zuten botatzia, arresiak botatzia. Por supuesto, gertatzen da, arresiak botatzeko
Hau, esku hartu zuten guztiak Madriden, dena dute kalea. Denak. El Gallardo General Prim, Etxagüe, kestakiz, zemat. Dena dute kalea. Bosto zei, dena dute kalea. Hola, batekin gozun firma ba, bestiak entxufia, bestiak bakizu. Izango zian, kastellanoa badute izbat oso polita esateko korrebeidileak zian. Gaurko politiko asko bezala, dia korrebeidileak. Nausien pean ibiltzen dianak. Bueno, berez, honek arresia bota, eta espazioaz izan, izugarria. Espazio bat, oso handia, ikusi zuten dena libre, zaude terreno batzuk militarrak, ibiltzen zituztenak, militarrak zaukaten kuartela hemen, Santelmon, eta zaukaten ingentean. Bouta zutenian, kuartela horiek, Santelmona pasazian osorik, beste orko orube horien libre gelditu zian, ingentean, dago Lizasoainen palazioa, guain palazio goikoa esate jotela, gobierno militarra zala. Hori Lizasoainen palazioa da, Lizasoainek egina da, Joaquin Lizasoain zan Donostiko jauntxo bat. Bere sortzez bidaniarra. Bidaniak eman ditu bi personai oso garrantzitsu bapak euskera zalia zala, munoa, aurreneko ikastola egintzuna Donostian, eta bestia zan Lizasoain. Lizasoain zan gaur Urbil eta Luzuriaga eta hori dago Michelin, terreno guzti beha zan jabe, Joaquin Lizasoain. Ibiltzen zan txarolezko zapatakin, txarolezko zapata betxan, esok ez autoko zen dituzte, baina gehiagoz. Ibiltzen zen, zan hori pajaritako tipo bat, oso Donostian oso alkate dira main beste gauza izan. Ez dauka kalerik eta zer. Dia persona oso garrantzitsuak, beste batzuk utxigo izan dianak dute, entxufia izan dutelako, eta, izan dia beti errebotez, dena izen politikoa dia, gueltik eman, toponimia ere politikoa da, esako genuke, toponimia kasuare berdina da, toponimiak, ez dakit, Hernani kalea esaten da, Hernani kalea, ematen du, herrian honorez jarria dagoela, Hernani kalea dago jarria, Hernani izalako, herri bat oso fidela, izan zalako batallones de la libertad, ziala, karlistan kontra. Udaletxean dago, bandera Hernanikoa nola defenditu zuten, eta bandera dena desegina, bandera txuri bat de los voluntarios de la libertad, Hernani kasea, kasua da, Getariko kalea berdina da, Ondarrabiko kalea, orain arte Fuenterrabia da itxezana, ez zuten aldatu nahi, Donostiko kastellanoak euskara txirristatzen diote, bakizute, eta farraiten digute, eta ez grafia, eta ezer, oin esango dut zergatik, ez grafia eta ezer, ez dute respetatzen, ez dute nahi duten, txurruka jartzen dute zehatxekin, edo txilida bezala jartzen dute, txurruka zehatxekin jartzen dute. Oain esan bianuna, Cortázar izan zala, Antonio Cortázar izan zala, aurreneko bulebarrean, leno aria segituta, aurreneko bulebarreko orubeak eraiki nahi zituen goiti bera. Antzerki batekin, teatro batekin, nik da izan gauza. Hori, zuk esplikatzen dezu, Barrado, ez? Esplikatzen dezu, hori udaletxeki bagenik, eta zeakik ere bai, hoy asuntos agrada los bulevaristas y los no bulevaristas. Zian burruka izugarria intzutenak. Ematen du, bulebarra nahi zutenak irabazi intzutela. Eta ikusi dezute, bulebarrak zer emaitza eman duen egintzanetik. Txikitu dute. Oain pasadan alkate, inbeste urtetan egontan alkate hau, Donosti guztia txikitu dula, San Martingo plaza bota du, bretxa indu hor, bretxan baita ere txikitu du, arrandeiak eta dena parkin bat intzuten horbian, udaletxean azpilan, txikitu zuten dena osorik, ez da. Eta gero, gainea jarrituzte murallak atera, zikirtal baten ezke. Kultura pixka badunak esango du, hau zer da, ez? Bido de la kultura. Txikitu intzuten. Eta aldiputazioak,
kultura diputazioak intzitun aleginak eta gehiago ez egiteko hori. Ez egiteko. Baina badakizute, bueno, nola diputaziokoak, zoritxarrez, diputazioko agintariak, batzut, kontzintzi pixka bat dutenak, beste hauek, lehenko alkati hau zana, eta elkarreri laguntzen diala, gudarak ez horratzeko. Elkarrekin beharrezkoa dira. Biak dira, beharrezkoak. Bestela ezingo duteke agindu. Ulertzen da, ez? Eta ezingo duteke, eta horiekin dute txikitu. Esan dut Antonio Cortázar. Antonio Cortázarrek oso ospetsua zen, gero bere semia izan zen arkitekto municipala baita ere. Beste arkitekto municipal batzuk oso onak izan dira, Goikoa, gu jarrekin nion kalea, Goikoari, inork zagoatzen etaz, inork ez, Jose Goikoa etaz. Jose Goikoa zan beste tipo bat oso celebrea, oso berezia, zeratik, zan Donostiko burgesa bat, baina honetan festetara joaten, eta zituen bi seme, eskondu gabe, errekonozituak. Segurazki ez zan Elizara joango. Beraz, ura jana aparte emateko tipo bat zan. Ematen dunez. Hori izango litzake biografian behidatu beharko genuke. Gero izan zan, barrio ere bai, beste arkitekto bat, egintzula, Igeldoko errepidea gauza pila bat entzituzten, denetatik, Eugenia, Bellas Artes, edifizio, hori esautze ditugun edifizio gehienak hoien dira. Nemesio barrio, Goikoa, hori dira. Antonio Cortázar, proiektua intzun da irabasi intzun, Donostiko area romantika esaten diotena, beste izen ridikulu bat, area romantikarik ez dago, bakizute zergatik area romantika esaten dioten, Donostiko espekuladorea beti funtzionatu dute, eta beti desarrollatu dut Donostia gaur egunenen holaxe dago. Artikuloan esaten da, metastezis kanzerosa bat, minbizi horrekin dena betetzea dikoazte, dena txikitzera dikoazte. Amaran sartu zituzten, aurrera itxituzten etxe handiak, amarako proiektuan zian 4 bizitzako etxeak, 12koak itxituzten, patiluak aurrena libre utzi zituzten, kanpokoa saldu arte, hor plaza Armerias eta plaza nola dioik, Podagin, inguru urtean, sartu zituzten, aurrena itxituzten, Avenida Madridko zeak, hoi saldu zituztenean intzuten patioak, eraiki. Catalina de Rauso, Javier Barkaiz, tigito iderak. Terrorismo urbano, eta zintzaiote, eta berak agintzen dute. Eta berak indute beti nahi dutena, ayuntamentua beti hori du, beak esaten dutena, hobeitu. Por cierto, garai batzuk esautu zian, zinegotzi sartzen zian, espekuladoreak sartzen zian zinegotzi, bere promozioa aurrera teatzeko, bere terrenuak aurrera teatzeko. Terrenua trafikanteak zeuden, eta bere promozioa aurrera teatzeko, ite zuten zinegotzi, ite zian. Itze zuten ian bere poligonoa, utzi zuten zinegotzi izatea. Etzan asunto politikoa, asunto ekonomikoa da. Hori, gauza guzitan, Cortázarrena, esan dut, Cortázar zala, beste Donostiko burgesa bat, oso ondo konsideratua, esaten dut, ez zala kategori hortara heltzen, Goikoa eta barrion kategorira, baina gaur egunen Donostiko kalean, grafian, euskeraz egiten dira grafia, Cortázar idazten da, kakin ustez, porque Cortázar esan edo Cortázarra. Eta, ez, familiak eskatu du, ez, hori ezin dala egin. Cortázar jarri behar da zekin, eta hola dakate, ofizialki jarrita zekin. Guzein gera. Agintzen dute, horiek, baita grafian ere agindu iten dute, osea, que pensasazuen oraino heldu jarko. Bilbon beste gauza bat oso bitxia gertatu zen, Moiuako plaza, etzuna da. Moiuako hango beste jauntxo batzu dira, haiek ere eskatu zioten ayuntamentuari, hori zintzala jarri hil latinoakin, jarri behar zela Y-koakin. Y-koakin jartzen dute. Ofizialki esaten denez. Bueno, izenak hola dira. Berez,
aldatzen, desarrollo hori dena eman zan, eta, gero, tartetan, esaten de Jose, ensantxe hori eman zanean, 1870 1900 eta 10 espekuladorea nahi zuten, Marqués de Salamanca, hemengo ensantxe oriental deintzen dara guztia, itxasuari lurrak kendu, gratis, eta etxeak egin. Aldamarkaletikan, dauden etxe boloke guzti horiek. Etxituzten etxe guzti horiek, bakizute, General Etxague, Euskal Herria, hori dena intzuten orduan. Principere dago horrez. Principere, zinema. Baita, dena, zeratu zuten. Kuartelak amantzituzten Loiolara, 1908an, eta hori denak entzuen libre. Beranduago, gauza berdina egin zuten Gorosekin. Gorosekin gauza berdina. Hori, kaletan erreflejatzen da. Gero, esango dut, espekuladoreak dutela izugarrizko indarra kaleari izena jartzeko. Eta bera diala aintzen dutenak, ze izen jarri bierdan. Ez zute zen izten nahi. Igual ez zute zen izten. Beak agintu dute beti. Eta ditut kopuru batzuk, argitutako dituko zeate. Espekuladoreak, inmobiliaria, terreno trafikanteak, jabeak, jauntxoak, denak dute, beren kale eta izena jarrita, sortzireun da, 97 kale dago Donostia momentu honetan. Auzunea kontatuta, kontatuta kale izen ez dira, baina auzunea kontatuta. 97 kale. Beraz, hau, segitzen baino lehen, esateko, barkatu, hainbesteko terreno jabe jauntxo inmobiliaria kontratista 48 kale berak aukeratuak bat hilda gerore aukeratu jote Miguel Imaz adibidez Miguel Imazek hor Groseko etxeak egin zitun da Miguel Imaz nun baite etzizaizkion gauzako zondo joan eta egin zituen etxeetan hartuta bere burua botazun da izajoak bere burua hil zuen, suizidatu zen, eta kalea jarri zioten, oso langilea zalako, kontratista bat. Kale partikularra daude. Partikularra tegorrieta, kontratistena. Partikularra, auzoak osoak, beren izenekin. Gros, Sagüez. Sagüezen kasuare beste oso berezia da, Blas Sagüez, eta, hombre, ez zioten, Blas Sagüez kontratista izena jarriko, jarri zuten Sagüez auzoari eta kaleari jarri zuten San Blas, osea, kontratista bihurtu dute, espekuladore bihurtu dute santu. Ez da broma, bihurtu dute santu, da San Blas, ez dute, ez? Bueno, guztiak erizan, baita oso bitxia da, Roque erizan, Loiolako kuartela terrenua dauden lur jabea Donostiko. Bueno, esplikatu behar da, Donostia 700 basarri zitula eta ensantxeak hasi zianean 1860 aurrea 700 basarrietatik momentu honetan gelditzen dira 150 etxe zutik, beste guztiak dira. Urtian 7 basarri dola desagertzen dira Donostian. Martxa honetan ere berdin segitzen dula. Eta, galditzen dian askenak ez dakit nola zehatuko dian. Baina, Roque erizek eitzun nazan, bere terreno jabea hundi bazan, eta Donostiko komertziante hauek, dena castellanoak, dedikatzen zian inmersioak egitera, orduan industrian ez, baizikan nekazaritzan. Eta Donostian zeuden basarritarrak, ez dakiz ema jaberi, zenbat esango genuke, 2000 famili basarritar, egozia.
ibile famili barserri horietatik dena zian maizterrak. Kenduta, bakan batzuk, Zubietako Aizpuru atarrak eta Aliritarrak, eta baina oso bakanak. Arzakekoak, arzakenekoak, artzakakoak altzan, ez hori kere maizterra zian, kasarestarrak jabea zian. Baina oso bakanak zian, oso bakanak. Adibidez, osin herritara jote zea, Beizamara edo Larraulara edo zin herri hola txiki batera, Zereinera, jote zea, eta basarritarra dia, bere basarrien jabe. Hombre, badia herri handi batzuk maizterra dituztela, eta horiek dituztela, baina ez asko, bergara dion dago, baina hemen dena maizterra zian, danak osorik. Denak osorik. Igeldune beste familia bakarra zagon, etxe bestetarrak, nik ez dut ezagutzen besterik, hola, zanik, eskuakin kontatzeko, dira. Eskubatekin kontatzeko, jabeak ziarak. Eta maiztarrak ez zuten ezera agitzen, noski. Eta Loiolako kuartela horiek, 5 basarri terrenoa zeuden, eta 5 basarri terrenoa horietan Roke Erizek eskonduzun bere alaba, koronel, Santelmoko koronel buruakin. Eta hala, estaduak erose zituen terreno guziak, estaduak da kobratu zuten Eriztarrak, eta orduan alabak ere kobratu zuen, noski. Koronelak ere, bai, espazial apartatu, pesatzen den, kobratuko zuten. Eta, oso polita, entzituten 5 basarri zian, batek oso izen berezia zuen Potorrone. Amona batek esan zian, Loiolan zegoen basarria eta esan zian, ez da, zu pensatzen dezuna, Eta, ez badakit, ez dala, esan nion, bueno, eta txori baten izena da. Txori bat, itxasutxuko txori baten izena. Oso kuriosoa da, azten bale bega analizatzen, kaleetan ale izan dugu izenak bereizti eta politak jarritzea, baina badaude oso politak, daude, pozitakit, batzuek zelebrea dia, beste batzuek ez. Baina, bueno, nahiko pandegi, txalupa gilene, kale hori dena jarri ditugu, dena jarri dira. Hori dena jarri da, gu lania hortan hasi ginenetik. Mila petzion da lero gehitamar. Poliki joatzen. Orduan, bakizute, hainbesteko poligonoak egin direla. Baina, esan behar da, tarte hortan, aberroa bilen, ordu erditxo bat gehiago izango izan. Tarte hortan, esan behar da, tartean utzi dituten gauza batzuk. Da, epoka hori, Kubako gerra, beste krisisa bat izugarria gertatzen da, bakizute, 1800 da karlismoak, foruak kentzen dituzte 1840, gero 1870 eta hemen izugarrizko izaten da, izugarrizko krisisa dago. Orduan jauntxo bat, Donostia, segitzen dute beti manejatzen. Esan behar da, garai hartako ere bazegoela komisio bat, kale izena jartzeko. Komisio jende ospetsuz osatuak, berak zean beti. Orduan zan Antonio Cánovas del Castillo, gauza kurioso bat bada, eta oandikane ezin izan detela jakin edo behiratu imerko litzake. Jarri zuten hor bretxan, intzuterian horko bainera hori, zerrekeri bat intzuten. Ez zuen arkitekto frantzesa bat dutzen zela, zerrekeri bat. Eta zerrekeri hortan jarri zuten espazio Cánovas izena. Bitzen, hau espazio Cánovas, hau dan zirila edo sartu nahi diguten. Beti disimuluakin, badakite, betak autogorrotoa ibiltzen dute. Badakite, euskaldunak ez dira, eta orduan euskaldunak nolabait ere kontrolatzeko zerbait egin behar dute. Gaur egunen, uste duzu, Diario Basko, eta leheno etzun ezer jartzen euskeraz. Ezer. Eta zerbait jartzen bazun, euskera batuan kontra zan. Baserrikin, edo, ez da, guatuko, eta hola pixkat edadia ez dutenak. Idazte zuten Diario Basko, da dena zan euskera batuai kontra.
Bate zioten, kantxa edo esaten da gaztelaniaz, bate zioten beti, pues, besteari, Fabian Loidi, eta nola hitz izan gizon ura, oso txarra naiz, ez nazutela gauzut, toponimoak jalkiten jo, persona izenak ez naiz kapaza gordetzeko. Gabizenak oso gaizki bitzen naiz gordetzeko. Bueno, horrek, euskera ez zuten erabiltzen ere, eta, esaten nahi nintzen azan, gaia ez duten galtzen, Antonio Cánovas del Castillok bere garaian izen kale pila bat jarri zan. Baina beti beraien aldekoak. Ezin ditugu analizatu guztiak. Nahi badezute, eta interesa baldin badu bat ematek, bilatu dileke. Gaur egunen gaina interneten sartuta daude gehienak, baina, karo, internetek ez du esaten ez, aseptikoa da, ez dakite kalian historia, aseptikoa da. Zerbitzen du gauza batzutako, baina beste batzutako ez. Ez dako, esan aia, zergatik jarri izan, ez dizu zango. Ez dizu esango internetek, Wikipedia jartzen badet zure, ez dizu zego. Beraz, hortaz zertzen, beste kale bat ere Bergara jarri zuten, Bergara, por el abrazo de Bergara. Claro. Gero jartzen dira beste batzuk, oik oso ondorengoa dira, Tolosa, Azpeitia, oik izan dira betelana. Zergatik da Azpeitia eta zergatik dago Tolosa, oso resa da. Dialako kabetas de partido judicial. Beste arrazoirik ez dago. Beste batzutan betelanak ite zituzten, jartzen zuten Rio Yarzun, Rio Deba, Sierra de Urbasa, de Aralar. Por cierto, Aralar, jarri zuten, Sierra de Aralar, jarri zuten, frankismo garaikoa da, jarri zuten Loiolako gehiena inundatzen den bidea, Loiolako bide nagusi hori jarri zuten Sierra de Aralar. Baina, betelanak dira. Cánovas de Castillokin aldaketa oso hondiak izan zian, gero etorri izan Miguel I de Rivera, baita ere, oin naiz hasiko esaten dut, ez ditugula denak aipatu, aipatu dezakegu, hemengo jauntxoak, tipo Duque de Mandas, famatua, Duque de Mandas famatua zan, Duque de Mandasek zan Fermín La Sala, Collado zan beste donostiko jauntxo zea bat, komerziante bat. Erotuen, ez zuten komerziante, esaten zuten trafikanterez, oain ere izizera, ez zaite etortzen, baina esaten zuten negociante, esaten zuten, eta Collado La Sala atarrak etorri zian Zuberoatik, eta, erainoen esan den bezala, Ponsolen etxian sartu zian bezala Leclerc lanian, eta gero bere denda jarri zuten, hauek ere bai, La Sala atarrak, jontzean Zuberoatik etorri, La Sale zian, apellidua, eta jarri zian Collado tarren etxian da Colladokin eskondu, Collado galabakin eskondu. Horiek zian, beste batzuk izugarriak, idea asko zuten eta Madriden entxufiak ere bai. Por cierto, esan behar da gauza bat, hauek denak, ja trena egiterako, 1800 da, ja 19. mendean erdian, etxea Madriden eroste zuten, beti berentzako kapitala Madrid izan da. Beti izan da, Donostia da provintziko herri bat. Berak ez du, basko eta ez dira izan inoiz. Foruen kontra zian, guztiz, beti Madride berate. Eta etortze zian, Madriden bizitze zian eguan, eta etortze zian udara pasatzea bere hango lagunekin beraneante bezala Donostira. Hoi zela epoka nola, bele epoka edo ditzen jotera. Karo, beti aurreneko gerra mundialare hor pasatzen da, Estado Espainola gelditu zen neutrala, negozioak handitu intzian, Duque de Mandas hau hiltzan Duque de Mandas
oen esan dugu Marqués de Salamanca, el Marqués de Salamanca, eta lehen esan dugu San Blas, duke de Mandasena, guandik pasa egiten da, duke de Mandasena oso polita da, duke de Mandasek eraiki zuen gaurko Pasai Antxo guztia. Pasai Antxo guzti hori izan Antzako parte, da Donostikoa zen, garai hartan Antza Donostikoa zen, gero independentea izan zen, baina independentea izatu nian, kenditzioten altzari, herri berria, basarritar batzuek zian, independentzia lortu zutera gari Antzako, baina Antxo kenditzioten. Eta horrengatik Antxo oain da, bakarrik herribera. Eta duke de Mandasek, Madriden lortu zu bere harrak eta eremu publikoan, zingira guztioetan, eraikizun herria. Antxo basarria bere maztean azan, Rita Collado deitxe zan, eta Rita Collado da, Antxoko ama, gero Eliza intzuten Antxon, eta festak iten dituzte San Ferminetan. Bakizute zergatik dan, San Fermin? Fermin La Sala Collado. Fermin La Sala Collado da, Antxo fundadorea, espekuladorea, aberastozuna antik. Eta Fermin La Sala Collado. Eta, claro, Fermin La Sala Collado, San Fermin, claro. San Fermin. Eta festa gainea, uztailak zazpian. Iruña bezala. Lesakan nahi badia. Kaso eta Antxoko klasua garbi da. Batek galdetuko luke. Beste kausa modernogoa da, baina bitxia da, baita ere, 1900 emantzana, San Luis Plaza, San Luis Plaza herrerakoa, zautze zute, San Luis Gonzaga, ditzen da. San Luis Gonzaga gainea, nik nintzen San Luis Gonzaga kongregaziokoa, behartua ginean, Elizarakoatean, imaristetan ibili nintzen, eta beharrezko genuen, hilean, komunioa, hilean, obligazioz komunio egitea, konfesazioa eta komunio egitea. Eta noski, kongregazioan, medaila batekin ibiltzen ginean San Luis Gonzagana. Ni baino gehiago ibiliko zenuten hori, pesatzen dut. Ez San Luis Gonzagana, baina ez dakit. Eta nola sortu zen Herrera? Oso erresa. Guatzen zaten nola zegoen herriran Eliza San Luisena? Oso erresa da. Luis Zapino zan hemengo jauntxo bat. Eskondua Usurbilko Marqués de Muruan hori dira, Samaniego, Tarrak eta hori jauntxo bako dira, aristokrazia edo burguesia. Eta Luis Zapino hori izan, tipo bat bizitzen zekina, eta aurrenetako kotxea erosizuna. Eta kotxe lau kolpileko kotxea, motorrakin erosizuna. Eta frantsesa batek tekin lehian jarri zan, eta hasi zian du baite ate horreit alde hortan karreran, pasai aldera, kamilo nagusian, orduan etzan oain bezala, baina, etzan, nahiko zea zan, ez? Baina kamilo nagusian, hori Avenida General Mola deitze zan, eta oain deitzen da Jose Elosegi, alkalde Elosegi, zala esan dut, zala, impresiontable bat. Hor, hasi zian lehian bilak, eta nun eta frantsesa pasatzen dio, eta Luis Zapino amildu intzan, bera. Eta aurrenetako hila izan zen Gipuzkoan kotxean istripuz, amilduta Herrerako plazara. Eta bere alargunak Eliza bat altxazun, bere honorez, San Luis, eta hain da, San Luis Herrerako jaiak. Ikusten dezuten hola pozio, oso txia da. Eta San Luis Gonzaga ditzen da plaza. Santu izenak Donostian 59 daude. Ez dia gutxi, herri laiko bat izateko ez dia oso gutxi. Hoien artean dago Pio Amabigarrena. Franco bedingatu zula. Pio Amabigarrena amaran jarri da, gero itzengo dugu. Geditzezegu, frankismoan jarri zula. Frankismoan garaia izan zen, kale izen hori posatuetan, nola esaten da, sexualki nola esaten da,
izateako. Bueno, ez dakit, nola esan. Eta izan zen, amara guztia, Matxin Barrenak eta beste izan zen, Gaiztarro da beste bat, Gaiztarro beste frankista bat. Hemen, Gudamendiko zeak intzituna, bera egintzuna, Bidebieta, Artazkon ezan da, Jose Maria Artazkoz delako bat zan beste jauntxo bat, baina lehenagoko epoketakoa, eta Gaiztarro berdugo eskonduzian hor, eta hoiek egin zuten, eta hoiek artista zian, arkitekto hori, eta, por cierto, bizizan hor, horrendako mila batzuk, bere firma eta guzi daude hor Paseo de Frantzian. Paseo de Francia, da beste bat inposatutako izena, 1813ko urte urrena ospatzeko. Jarri zuten Plaza España eta Plaza Paseo de Francia. Biakin kontentu, eta ez duten jarri, Inglaterra de la Gran Bretaña ez duten jarri. Portugalekoik ez dago Portugalekoik ezer. Baina Frantzia eta Espainia dago. Eta dia orkuak dia, garai hortakoak. San Marcial kaleare bai, santu eta zizidere gina, San Marcial kaleare gauza berdina da, San Marcialen borrokatu zialako frantsesan kontra espainolak. Eta 36ko gerran ere bai. Hori jarrita zegoen, ja ditu. 36ko Franco golpiaren ondoren baita ere. Bueno, santuetaz itzen dugu. Beraz, orain pixkat utzi dugu beste jauntxo bat oso garrantzitsua dela, eta da Brunet. Brunetarrak ziren Gipuzkoan izaten fabrika handinetako jabeak, fabrika de tejidos de Loria izan zian. Eta hoiek zian bankeruak, hoiek 1850 urte aldera etorri zian, eta zian bankeruak, eta, pesazazue zenbat lur trafiko ingo zuten, da zenbat prestamo eta zenbat garaia hortan. Banka Brunet ez ezitu duko bain, baina zegoen hor Urbieta kalea ingur hortan. Edo Abenidan zegoen. Hoiek intzituzten ondarretako bilak. Entzuten, frantzesez esaten da lotiseman bat, terrenuak kuadrikulak egin, eta bakotxa bere bila eiteko, eta beha terrenua saldo itezuten. Brunetarrak izan zian. Mila behatzireunen hasiera aldea. Brunetarra horiek, itzituten kaleak, eta kalea hiri izena jarri zioten. Bera jarri duten izena. Infanta Beatriz, Infanta Cristina, Infante Don Juan, bizi zirala, denak, ez pensatu goain gua dirani, baizik handia Alfonso XIII-ren anaia arrebak. Hor, Brunete jarri zidun, Satruste girire bai, hor jarri zuten. Hori dena, udala beti hobeitzeko dago, jauntxoak esaten dutena, eta udalak egin zuen, hori dena erosi, kaleak eta dena partikularra zian, eta erosi zuen. Tartean esan berde, erosi zuen, eta erosi zuen, 1924 behar segurtea esaten dena izen. Dimititu intzuen, Sasiainek, Fernando Sasiain dimititu intzuen. Eta, Sasiain izan zen, Donostiak izan da, alkate aukeratu bakarra, esango genuke. Nik uste Donostiko historian bakarrik hori izango da. Maioriaz, ez ziren eskertiarrak, baina republikanua zian, da progresista zian, eta maioriaz irabazintzuten. Eta aliatu zian orduko sozialistakin, ziala nahiko oikero ja desagertu dira, ez dago sozialistarik, Franco dena garbitu zituen, eta haikin aliatu zian, eta orduan zauden PNV-ko batzuk ere bai,
Baina, eskubitarrak, Soraluze, oidenak kontra zidan goiti bera, eta hau aukeratu zuten, aukeratu zuten, Paternina, Federico Paternina Arduan izena da, hortik dator, Jose Maria Paternina Alonso, 1902an jaioa. Baina Paternina Ardoak familiotatik dator. Saldu, beren enkargatuari saldu zioten, 1900 da gutxi. Eta Donostia etorri zan familia. Donostiko burgesak zean, diruakin etorriko zean, garai hartan ez dakize batia salduko zuten Arduaren beren fabrikoa. Izena mantendu ditu. Eta Paternina hori, hori salduzun, gero errepublikak egintzuna zan, alkate republikanua zan, teorian, komiletan esaten dut, eta eitzion erosi, jauntxo horreri, Donostiko diruakin kale guztiak eta jale guztiak eta gero gainea bera enkargatu urbanizatzeko, zatik dena, hoik ez duten urbanizatzen ezer, hor konpon, herriak ingo du. Eta baita ere egintzuna zen, Miramar palazioa, Erreian palazioa, konfiskatua zaukan errepublikak, eta nahi zion bueltatu berriz ere familiari. Donostiko eskubiakin elkartuta. Soraluz erreikin elkartuta. Nahi zion bueltatu, eta karo, bestia jarri zian kontra. Eta gero, gauza kuriosoa da, esan behar da, diama ezela, gauza, eta historia nola da. Paternina, esaten duten miliziano batzuk fusilatu intzutela. Hartu zutela, Plaza Bilbao inguru eta bizizan da fusilatu intzuten. Fusilatu zuten, Aieteko palazioaren paretan kontra, eta edo sozialistak zidala ez dakizer, fusilatua, gizonan agertu zen, dakito. Kale berria jartzeko, orain partiduak beren artean erabakitzen dute, eta esaten dute, gure lana pixkat gelditzen da nola, hainbeste kale estan jartzen, partiduak berak aukeratzen dute, bakotxari emate jote, zu bat eta zu beste bat, ez? Eta aukeratzen dute. Bueno, por cierto, abertzaleak ere aukeratzen dute. Guk aukeratutakoak, tipo, pues ez dakit, Aristi Muño, Aitzol, oaindala 25 urte jarri nahi genura, esate ziguten esetzet, ezin dala jarri. Eta, oain PNV eskatu du eta baietz, doin jarri dute, bueno, eskerrak. Jose Antonio Agirre etxioten jartzen. Eta, bueno, horiek ez daukete influentzia askorik, Donostian beste batzuk aintzen dute. Eta, adibidez, Sabino Ararari ez da jokari jarri. Por supuesto, ez da posible. Eta posible, zeratik, bueno, esango jote bate beste, ez? Baina hori ez da posible, zeratik, Sabino Arara daka kutsu batzuetako kutsu arrazista, eta, bueno, Kubako asuntuan Kuban alde jarri zan, eta, bueno, pues hori, ez? Baditu bereziak. Eta Paternina honek, kalea jarri ziote, bak ziote zerek eskatuta? Pepek eskatuta. Kale bat jarri diote Errondo kondu hortan. Errepublikano bat entzako Pepek eskatzen. Eta ni badaki familiak esatez dura, baina nola, gure aita, uro arbaso hori, etzan frankista. Eta, eta beak eskatzen dute, claro, beak eskatzen dute, nore zute eskatuko, hil zuten besteak eta gainera hori eskatzen zuen, Erreginan palazioa gueltatzia. Eta Brunete kareak erostia. Ez dakigu, zer izango zan. Kontra joak izango zituen, dena dalare garbitu izuten, juizio hori ezin da egin. Baina, eta ezin dugu investigatu. Baina, bueno, hola da. Baina, entenditzeko nola funtzionatzen duen historiketa politikoak. Nola funtzionatzen duen. Bueno, demora aurrera dijoa, eta orduan, esan behar pixkat, frankismoa jarritako kaleak. Frankismoak, bueno, hemen kruzadak edo, Frankok irabazi zurian, ni beti esalten dut, Franko bazan eta fizikok egin zan,
baina fisikoki bakarrik, segitzen dute izenak aldatu gabe. Hemen daitu zerrenda batzuk nola izan zian aldaketak kale batzuetan pixkat epokak seinalatzen ditu. Arrasate kalea dana hoain, lehen osan hermanos Iturrino, falangista batzuk zian. Eta aurret izan Pi Margal. Pi Margal izan zen gizon handi bat, errepublikanua, aurreneko errepublikakoa. Eta esate zuena, behin ez zutela, Espainiak ez zuela inoiz errekonozituko Katalunia eta bea katalana zan. Ez zutela inoiz errekonozituko Katalunia eta Euskal Herria. Ez que Espainian esentziak, errekonozitzen badu, existitzen dela Katalunia eta errekonozitzen badu, existitzen dela espainolan aparte beste zerbait, jazta bere esentzia galdu ditu. Jazta, ezin da. Ni beti esan izatet, unibersoa bitan zatiten da. Dala Espainia eta estrangerua. Nu sartzen gera, estrangeruak ez gera, orduan, hemengoak gera, ez dago horrebaikan, hor zehatzen da. Pi Margal, baina lehenago ditze zen Príncipe, Calle Príncipe, epokak esatezkizu. Príncipe, Pi Margal, hermanos Iturrino eta Arrasate. Beste kaso batean, bulebarra, da, Plaza Vieja zan, Alameda, gero Calvo Sotelo, eta gero bulebar. Konstituzio plazaren gauza berdina da. Hori ikusi da letreru hor jartzen du da. Baina ez da egiazki ez dute jartzen. Letreruan baidatzen duzu eta jartzen du. Nueva, bai, plaza berria jartzen du, plaza nueva, Constitución, 18 de julio. Ez du jartzen. Eta plaza Constitución berriz. Baina, jaunak, ezin gea izan, hola? Baina, hau, zergatik, letrero bat, joan zaitezte hor izkin jauntara, hemen atzean dago. Ez? Ez hori datu nago, hor dago letrero bat jartzen du. Plaza 18 Julio ez da gertzen. Eguantikan, pikatuta ikusten da, nola dago letrero hori Fernando Zazpigarrera edo horren azpian ikusten da Plaza 18 Julio arrasta batzuk. Eta observatzen durak ikusten du. Eta ez dute jartzen. Eta esaten duzu, funtzionatzen du politikak ehark asko. Hau, zerbait tapatu nahi da. Beste kasu batzutan, Gran Via, zan, Primo Rivera, ondoren, Primo Rivera bak izute zertzala, ez José Antonio Primo Rivera, izan Miguel Primo Rivera. Izan zela kasinoak eta izorratu zituna. Donostian kasinoak eta arek izorratu zitun, baina alare lagun asko zitun hemen Donostian. Jende konservadorea dena bere aldekoa zan. Primo Rivera eta Gran Via berriz. Peru Juantxo honenare oso histori polita da, irakurria daukatu indala gutxi. Peru Juantxo hemen atzian dago, La Salako plazan durtan. La Sala hori Fermin La Salari dedikatuela, Duke de Mandasen aitari. Tartean esan biaret, astu zait, eta oso importantea da, Duke de Mandasek hil aurretik esatezula el nefasto regionalismo. Orduako PNV agertu bazan. PNV agertu bazan Donostira, 1903an. Eta hemen, gaina, nola erantzun zuten donostiarrak. Hori, gaina, artikulo batian ikusi dion idatzita. Oso, Gateako ez. Dena dalaren, 1903an, aurreneko alde izena izuen, hemen herriko taberna bat, PNV-ko nahi izan zuen, Bilbotik, hemen asaldu zian. Sabino Aranan ideakin eta agertu zian hemen, Donostia honetan, Sabino Aranan ideak, bakezik den Bilbo segertatzen da, eta aizian hemen, zutan jartzen aizian. Eta asaldu zianian, aurreneko
herriko taberna edo batzoki edo nola dituko zioten, edo beren kutxitrin bat berria egiteko idea izango zuten, edo Sociedade Gastronómica, por cierto, esan behar den, Sociedade Gastronómica ere badiara Donostian, kale izena dutenak, Urzalea, Pistingorra eta beste batzuk. Ez pensatu. Eta honek intzute manifestazio bat kontra el separatismo Donostian, eta eskatu zuten ejertzitoa ateratzeko Santelmotik eta egiteko desfile bat, ofensa bat zala, Donostiari egite zitzaion ofensa bat zala, olako zea bat egitea. Olako ekintza bat egitea, eta PNV-koak atzea bota zian. Handik gutxira, hartu zituzten, baina 1910, hartu zituzten zinegotzin batzuk, pixkaka, eta jagoaita maseirako, orduan etorri zen berpizkunde bat euskerarena, 1926 arte. Aurreko ikastolak, egintzian, munoak esan dezala, eta, pixkat zehatzu zen. Jarri zizaio kalera mantenolari, adibidez, geroztik jazio jarri inongo euskal kultura dun inongo personari, 1900, gu hasi arte lan hortan, orduan jarri dugu, jente pila bateri. Emakume izenak ere jarri ditugu, eta baino leheno, etzan olakorikan, ez da pensatu, dena jarri zizian, arrapatzen zuten Madrideko ez dakizein, Ramona y Cajal ura jartzen zuten. Eta, apirila 3, hau eginen ateazun 1989an egainak. El fanatismo hispano titulatzen da, eta ezaten du. La voz de Guipúzcoa continuó su batalla particular. La voz de Guipúzcoa zan, Donostian zego periodikoa, eta gero Voz de España bihartu zuten, konfiskatu zuten Voz de España egin zuten. Por cierto, bi periodiko zauden, zauden El Día, PNV-koa, eta La Voz de Guipúzcoa. El Día zan, aitzolek idaztezun El Dían. Eta zan, euskaltzalea edo euskal heraldekoa castellanos, berriarik eta olakorik. La Voz de Guipúzcoa. El cáncer separatista ha elegido esta población hermosa y sana para sus estrategias y debemos permanecer con el bisturí en la mano para extirparlo nuevamente de raíz en el mismo momento en que vuelva a manifestarse el menor síntoma. Ja presto zoden, noiz PNV-ko hiek etorriko zian, sartzeko bisturia eta bialtzeko hemendik denak. Noski, 36ko gerran, arki asko benderatu zituzten, bai PNV-koak eta harrapatu zituzten guztiak. Orduan, esango dut, izugarrizko dena, lehen esan egun, frankistantzako izan zen dena jabetzea orgasmo bat, orgasmo sexuala, ez zidan ateatzen, orgasmo bat, eta benetako orgasmo bat izan zen, berentzako izan zen guztiz dena irabaztia. Donosti guztia beren esku. Pensa, Donostiko udaletxeko 1.300 langile funtzionarietatik 900 bialtu zituztela, aparte garbitu, batzue garbitu zituzten, baina 900 kalera bialdu zituzten. 1.300-etik, beha jaunda jabe galitu zian, tranbiariok edo, orduan tranbiarioak zian, tranbiarioak dena kalera, kastellanuak etorri zian, emigrazio hundi bat etorri zian, kastellanuena, eta gero guk esautu ditugu, kastellanuak izan diala, tranbiario guziak, gero trolebus eduak eta dena, barrenderoak, pila bat, dena, bota zituzten, toma porseko, gero batzuek boitatu zian, baina 900 errez esaten da, eta, orgasmo hortan kaleetan ere hortan dedikatu zian, eta amara guztia beretzako zaukaten. Amaran, jarri zituzten,
jarri zituzten kale pila bat. Denak dira denetara frankista jarritako kaleak, bueno, kenduak aparte ja, ez di asistitzen, generalisimo eta horiek kenduak dia. Baina jarri zituzten, pues, eta periodista bateri, nola dizizan hau, Serrano Angita gaur esaten da Revistas del Corazón oitako bat, detortze zan unea, eta zeakin gaurko hola, eta nola dira, ez dakita, hoi ez irakurtzen dira, ateatzen dira beste zerrikeri batzuk, telebistan, Belen Esteban, ez ateatzen oain. Baina, orduan zauden beste zona beze, eta orduan itezituzten kronikak. Etortzezian, beranean teguzi horiek guztiak etortzezian Donostira, ondarretan bizizian pila bat. Mira, Kontxan, leko askotan bizizian, etortzezianak, eta Serrano Angita zan, periodista hortan dedikatzen zena. Periodista del corazón, edo gero, esan da gauza fina bezala. Baina, periodista, eta Serrano Angitari biziri zegoela jarri zioten kale bat. Oso kronika politak indezitulako, eta oso ondo tratatzen zitulako bere zeak, los hijos de fulanita andan con el fulanito y es un chico muy majo y no sé qué, bueno, eta nola idazte zuten, kronikak izango dira farragarriak, baina, bueno, esaten dugu, goitatuaz Belen Esteban horrena, baina izango da. Horenak dira gaur egunekoak, ordukoak ere berdina zian. Eta jarri zioten, eta bera biziri zegola, jarri zioten, kale hori antiguan dago, jarri zioten, eta kartel batekin tapatua, eta argazki bat dago, ez dut harrapatu behin egoan dik. Baina periodiko batean atea zuten. Eta, mira, ez du kale. Eta esan zuen, ui, muy bonita, ez me gusta mucho. Zerrano akita. Torcuato Luca de Tena, beste ABC-ko beste hemen berane atzezun, Felipe IV, Isabel II, Isabel Amigotes edo ditze ziotena, el padre Claret, oain Santa Maria Claret, Santo Claret da, oain santua da, hori izan zan Kuban misiolari, Kuba zegonean, independentia ezagian, misiolari, eta gero Isabel II-aren konfesore, da bizizan palazioan berakin auskalo zeite zuten. Baina, bueno, Isabel Bigotes hori izan bak zuten zala disoluta bat, emitze zala animaliakin eta denetakin, ez? Entzuna da, hori, Gustavo Adolfo Beckerrek eta oso ondo esplikatzen dut, badaude dibujo batzuk errekina asto batekin, eta bueno, oso celebrea dira, baina oso Adolfo Becker tarrak entzuna dituzue, zian oso moderno batzuk, oik Beruela, Borja, inguru hortan, Tarazona, inguru hortan, madrileño hasi amantzaren. Bueno, beti egon dira jende azkarra ere guguzitan, han ere bai. Bueno, da nahi zutena, Pio Amabigarna, Catalina de Rauso esan deguna, la Columna Sagardia jarri zuten gaur Parke de Araba dara hori, horiek nola zauten orgasmo osoan, Donostiko kriminal pila bat, elkartu zan, eta Sagardia, tarra horiek biziziala narrika batean, gaina, hiltzian danak, hemengo zeuntan, bizizian. Ez dakit entzuna edo zuten gaina, eske gauza koinzidituten dute, nola Andre bat bota zuten, oain da ama sortzi umekin, Sagardia bat bota zutela gazteluko, zean, oien parientea, zan, eta eskerrak general kriminal hori, kriminal bat, entzizioten el carnicero de Pallars, pensatu ze itezitun, ze gauzak itezitun. Horren, bere familikoak intzituzelako kontra berak persegituzun, baina, ez zuetan ez egin, zergatik, esango zioten aizu, gure darra diala, Andria bota dutenak. Bueno, eta Sagardia hori horren entrenatzen zian, eta hoizan, zea bat, kolumna bat, 700 personaje, horietatikan apustu, Donostiko 200 kriminalaz, gehienak Gipuzkoarra zian.
karlistak eta falangistak, orduan beste gauzik ez zegoen. Eta horietako kriminal asko joan zian Burgosen, Sedanon, Orbaneja del Castillo, Villadiego, intxituzten izugarrizkoak leizetara bota zuten jendia, fusilatu zuten, eta Santander liberatu zuten. Eta Santander, eta ontsa bukatzen dut, Santander liberatu zuten, la kolumna Sagardia horrek, eta Santanderrek gaur egunen kale badaka, oso kale polita bat, kale zea, oso komerziala, tabernakin eta dena, eta ditzen da la calle de la kolumna Sagardia. Eta orain nahi dia pensatzen kentzia, orain nahi dia pensatzen. Baina, ez dakit lortuko duten Madrid orain, larogoi urte pasadianean orain nahi dia pensatzen. Hogeita piko kale frakista nahi duteken du. Bueno, zitu tintereoan gauza asko, baina dena ezin dugu zehatu gauza. Matia ere izan zan, Matia kalea oso famatu da, Matia izan zan esklabuan trafikante bat, armadore bazan. Horrek ere era osotarrak eta olen zea bezala hiltzera etorri zanean bere ondareak utzi zizkion zeari zaharrentzako asilo bat egiteko, asilo Matia egiteko, utzi zituen, pensatzen zuten, hori barkatuko ziola zeruak gauzoiek eman da. Zabaletan esan beste bat, koronel bazan, Kubako represionatzen ebilizanan, Zabaleta kale bat dagor, daude pila bat. Ezingo genuke bukatu. Norako jendeak zian hauek. Bueno, esplikatu nahi nuke, Espainian izena, irakurri dut Kataluniako egunkari batean, que por cierto, Katalunian eta Balearesen izen guztiak katalanez dira, eta hizkuntza bakarra da ofiziala jartzeko zean, grafia guztian. Kalea gehiena izendatzen dana, plaza, gehiena izendatzen dana, Katalunia eta Valencia, Países Catalanes guztietan da, Espainia. Arduratu naiz Portugalen ikustia. Aber badagon Portugal, Praza de Portugal, Largo de Portugal, ez dakit nahi zutena, Portugal, ez dago. Portugalen ez da existitzen da Largo de la República, ez dakize, nahi zuen guztiak, de las Fuerzas Armadas, nahi zuna, baina ez dago, ez da existitzen. Baina hemen, Espainia. Oso interesantea da, ikusi dut, oantxe etorri naiz hortikan, eta ikusi dut Gijonen ez dago plaza Espainiarik. Eta dago Carlos Marx plaza bat, eta jardin batzuk. Gijonen, Oviedon, por supuesto dago la plaza Espainia. Eta dago kale bat, oso interesantea, diala, bi estadu daude munduan izena daukatenak Oviedon, eta Valladolid izene bai barkatu. Daukatenak bere izena, ben badago República Argentina. Pues hor daude, Alemania eta Italia. Zergatik? Mussolinikatik eta Hitlerrengatik. Alemania eta Italia dira estadu bakarrak daudera Valladoliden eta Oviedon. Erazutela esango, ez dala ze aldaketak lortu ditugun estadu espainola, normalikan bizitala konbentzioko gerra etorri aurretik haiek etorri zian. Bueno, beste kauza bitxi bat, Iruñak ez dauka plaza Espainiarik, eta Bilboek ere ez. Bilbo bazeukan plaza barria deitzen dena, plaza Espainia zan. Gasteizen, plaza berdina, hemengo plaza berriaren kopia dira, denak elkarrekin dira, plaza barria Bilbokoa, eta plaza berria Gasteizekoan ez da deitzen plaza Constitución, deitzen da plaza Espainia. Gaur egun, bakizuten undagon plaza hori Gasteizen? Berdina dira. Kuriosoa da, Gazteluko plaza, Iruñan, Gazteluko plaza, deitzen zen plaza de la República y de la Constitución. Baina herriak
deitzen zion beti Balzar del Castillo. Frankistak azaldu zianian, esan zuten, bueno, herriak nola deitzen dio niri? Plaza del Castillo, Plaza del Castillo. Hola, no da. Frankista herria da, ez herria deitzen zion bezala. Hala, buketu ez. Bueno, galdera bat baldin badu, erantzeko diotuko guztora. Ezin bade? Ze posibilitate dago kale izenak aldatu eta, bai euskaratik eta bai gure Euskal Herriaren aldeko borrokan ibili direnak eta kultura gizonak eta personak hoien izenekin kaleak egiteko. Ze posibilitateak gaur egun edo etorkizunean ikusten duzu edo zer? Nik momentoetan reflujo garai batean gaude. Momentu honetan ez dakit izan zan beti esaten dut 1917 aldaketa handi batzuk alkatea sartu zan alkain eta gero sartu zan bestia euskalduna, baita alkain handigutarra zan eta bestia Labaien, tipo katxondoa, ez dira esautzen zute, zan Labaien, Ramon Labaien. Labaienek esate zigun guri, kastellan horiek, belarri motxa horiek, eta ez dakiz zer, eta bai, baina, eta, zer, UCD-ko zinegotziak gatik horrek aitua diot. Mantxurrian, zerri batzuk baizterik diat, baina haituen gozaitue, ez dute ulertzen, lasai, esan zian, beak, alkatia berak esan zian. Eta garai hortan izan zan aldaketa batzuk oindala gutxi, eta hori meritua horrena da, Barradok eta nik esinerkin, ez zebeidatu, ematen du Saizar Bitoriak eskatu zula. Ni pensatzen dut eskatu zutela sotoketa, Felix sotoketa, baina eskatu Donostiari izen aldatzia. Eta San Sebastián, ez San Sebastián, Donostia San Sebastián, baizikan San Sebastián jartzia, kentzia eta jartzia Donostia bakarrik. Pues hori, ez dakit, Katalunian dan bezala eta leku guzitan dan bezala, baina etzan lortu, ikusten dezute etzala lortu. Hori, epokan bukatu zen, etorri zen aldaketa batzuk, baita ere jarri zizaion netako polimili bateri kale bat, Gardoki, Mikel Gardoki. Beste baterire, segitzen diote deitzen, Intxaurron, Don Justo Elizaran, beste etako militate bat, hildakoa dira, ez dakit dola, hildakoak. Eta, kendu dituzte. Nei, Gardokin, Mikel Gardokin kalean, hori gulian dago, ate horretako tiki jotzen, eta eskatu ziguten izena aldatzeko, ayuntamentuak, erabaki zutela eta izena aldatzeko, eta endinean izena bilatzen, eta hango Andre batekin itzen zian, desantian, izena aukenduin behar da, ni bizina izen artean, ni lortuko dut aukentzia. Hango Andre batek izan zian, txuleri osoakin, ni kesirion diskutitu, lan bat eitera initzan, baina, bueno, hori ikendu da. Guaindara gutxi enteratu nahiz, bazegola, gauza, detalle txikinak dira, baina hemen Tolosari bazegola hemen, paizen pasealekuan, ez da izen ofizial bat, baina urguleko hontan, moilean gainean, Tolosari mutil bat, ez dakik gogo batekin nintzela, zaukala zea bat, eta ayuntamentoak gaindu du, norbait atera da, Diario Basko idatzi du, Diario Basko da boletin ofiziala, horregatik esate izut, zer aldegun egin, ez dakit. Eskatu du kendu behar dela hori, eta ayuntamentua joan da, eta alkateak esan du, bai kendu behar da, kendu dute. Pues ez dakit, zer esan, bakarrikan ezker abertzaleko momentu honetan, kalkulo bat egin da, ezker abertzalea edo deitzen da horietako bakarra dago Alba. Nola da? Tomas Alba, bakarri dago. Besterik ez dago. Besteak dauzkate pila bat. Nire sartzen zentan, baina Gregori Ordóñez dauka, Casas ez dauka, Fernando Mujika, ez zala euskalduna eta gure kontraio bazala, baina, bueno, horrek dauka,
Eta, bueno, eta pila bat, osea, deitzen diote, parques de la memoria, berak, reflujo momento batean bizitzen gara. Adibidez, ez dago Donostian, gaur egun. ez dagoela? Ez, Donostian aprobatua dago, Bai. Oain dela gutxi aprobatu da, bai. Ezingo zuten kendu. Ezingo zuten kendu, gaur egun Donostiarrek. Donostiar udalak nahiko balo ere ezingo zuten. Ez dakit, dela dela. Bueno, oain dela gutxi, nahi gertatu da, hori jarri diotela, nik uste arazo sozial bat dela, baina Real Sociedad hori, jarri diote zubi baten izena. Zubi baten izena, Real Sociedad. Real Sociedad izan Donostia Club de Fútbol. Demokrazia zegoenean. Baina oain deitzen da, Donostiko jauntxua fundatua da. Saez Alonso, zan aurreneko lehendakaria, zala ultra eskuindar espainola bat, abogatua. Eta, bueno, Real Sociedad. Eta, Campo Futbol de Atotxa, leheno izan zen belodromo bat. Eta bestaldian, zegoen oain torrea dagoen hortan, hor zegoen, Mujika, zezen plaza. Aranak egintzun, Jose Aranak egindakoa. Jose Arana zen organizatu zuna azte nagusiak eta gauza, tipo empresario de espectáculo. Garai hartan gutxi zeuden, eta horrek organizatu zuen. Eta Jose Aranan asmakizuna da Atotxa, Atotxa izena, porque San Francisco deitxe zen. Atotxa guzia. Eta horren asmakizuna da Atotxa izena. Beraneanteak etortze zirenean, 60 plazara, por cierto, izan zen aurreneko 60 plazara, Estadu Espainolan gabe zintzutela korrida. Eta Jose Arana hori, oso kurioso da, zatik Jose Arana saldu zituen entradas de sol y sombra. Intzuten, argi fotovoltaikoakin, etxegoen argindarriko handia, fotovoltaikoakin intzuten, saldu zuten kartzelan horrexegatik, timoagatik. Baina, Jose Aranak, hori zehatazun, kuriosidade bada, behintzat. Baina, Atotxan asmakizuna berea da. Bera. Paseamos como en Atotxa. Eta, bulebarria paseatu berrian, beranean joate zian, paseatzea, Atotxara. Hortzegon arboltegia, oain dago plazak eta la Teresa de Calcuta, eta hori dena dagoen hortan, hor, esan behar de gauza bat, Irutxulo plaza zegola. Gu jarrita. Aurrina antiguan jarri genuen, Irutxulo izen adalako izen bat Donostian, ibiltzen, aiasokin batera, beti ibilidan izen bat, eta Donostiaren goiti izen badala, oso garrantzitsua, eta beti izan dugu, eta easo kalean paralelo segon, baino intzuterian muralla, hori, San Bartolomeko murallari, Irutxulo kalea desagertitzan. Eta Irutxulo hori galduta egontzan eta berreskuratu genuen eta jarri genuen Plaza Jose Maria Sert hortan, leku garrantzitsu batean. Baina bazauden, beste esango izena, baina bazauden aiontamentua jende batzuk, gehiago agintzen dutenak, eta jarri zioten Jose Maria Sert. Jose Maria Sert esan behar da, pintore bazala. Gobelsei gustatezi zaion, idea egiteko. Etorri izan gaina, espreski, Donostira, tituluak ikustea, Gobels bera etorri zen Alemanikitan ikustea. Jose Maria Sert, esaten dute, frankismoan pintore bat, bikekoa zen, Kataluniako bikekoa. Eta horren izena, izena handi bazala, Irutxulo kenduintzak, eta hartu gero Irutxulo, eta arapan genuen gara. Baina Irutxulo zen, Teresa de Calcuta plazaren ondoan, Teresa de Calcuta ez da, Teresa de Calcuta da Donostiko alkatearen elorzaren gauza. Ez dakit izango da oso misionarian laguna edo ze izango da. Ez dakit, baina baina berak izute, falsukeri bada, eta ite dutera iduten bezala, horregatik inposatzen dituzte gauzak. Eta Irutxulo hori kendu, eta jarri dute Plaza del Campo de Atotxa. Ez dakit jakingo dizuten hori. Hori izan da 2005an bildukoak zeuderian aiontamentuan. Eta aprobatu zuten, hau betez, denak aprobatu zuten. Denak adostasunakin. Nire iruditze zait, naskagarri bat.
tristia da kontatzia hori, baina hau betez aprobatu zuten. Eta irutxu palazak kendu dute. Jazta? Oain ez dago, oain poda atotxa. Ni irutxe zei, amalo urte, oain iruita mabi urte ditut. Atotxako zelaia, euskeraz dago jarretea da. Ba, gano berdin da, atotxako zelaia, baina ez da, kasorako. Baina nik, oita mabi urte ditut, azkeneko partiu jugula ikusi dutena nire bizitzan, izan da amalo urte ditula. Galtza motxakin noatik. Nire itari esan zioten, atotxara joan ginen, nire eta afizionatua zen, eta joan ginen eta esan zioten futbolen nikosko guatzen esan zioten, oye Félix, a tu hijo le tienes que poner, ya le has puesto el pantalón largo, tienes que sacar la entrada. Orduan gratis hartzen ginen. Eta, sí? Pues ni él ni yo, eta gaur arte. Eta hola da, esaten dut, nik ez dit arazo bat. Arazo bat, telebistakin handik gehiago. Eta, zubi baten izena jarri, kanpo futbolan izena jarri, eta zergatik ez belodroma, eta zer ikusi behar du? Kanpo futbol datotxak, zer ikusi behar du? Toponimiakin, zer ikusi behar du? Zer nahi da demostratu? Zer nahi da, eta zubi baten izena jartzeko, ekipo futbol bateri, enpresa futbolistaka bateri, entzun detela, futbolistan balio merkantzia dela, 50 milioi euro balio dutela. Hoi dakate merkantzia. Ezagit, zuzen dela zuten, ez da gauza bitxi horiek interesatzen zaizkit. Bueno. Horregatik izena da izana, ez da, Josu, izena da izana, alegia, kaleak izlatzen dute, historia eta baskako, eta zeinik irabazien duen tokian dukiko gerra, ez da? Eta zein irabazien ari den tokian dukiko gerra, horrein txerretan, García Lorca, Blas de Otero, ez da izan osako da, Espainia futze horiek, eta hor bitartean ez da, hor zoko txiki bat batean, eta gure euskiraren zarik ez, euskira ez du prestigiorik udaletxean, ikustetan ez da, gehien bat ez da udaletxean, udaletxean? Argiak egiten euskira, ez da, praktikan, daude traductoreak, ez da, interpretak eta baino. Udaletxean diario basko ditu bi periodistak? Castellanoa dia. Baina berriak izan dizik, zoritxarrez. Dena dalaren, nik esango nuke historian, bueno, personai batzuk badirala kalea merezi dutenak, eta ez dugu lortzen, eta nik beti sartzen ditut, badala Jose Etxaide Itarte. Jose Etxaide Itarte zen Donostiak eman duen euskal idazlerik hobena, askogatik. Etxaide izan zen, Etxaide bere aita, zan konservadore tradizionalista, karlista osoa. Jon Etxaide. Jon Etxaide. Gaizki izan dut, Jon Etxaide. Idatzi zuen Juan Jana Juan, eta, bueno, gauza pila bat. Eta Jon Etxaiden aita, aurreneko liburu teknikoa euskeraz egintzuna, eta telefonikako zuzendaria zen, telefonika espainolako zuzendaria. Eta egintzun, aurreneko liburua teknikoa euskeraz egintzun. Beste bat, Bilar da bere aurkezpena, Telletxea Edigoraz, gizon bildurtia, baina Telletxea Edigoraz zen eminentzi bat gauzetan, etzan euskalduna, por supuesto, Telletxea Edigorazen aita, Iturenekoa zen, baina Donostira etorri zidan, noski semeari etxion euskaraz erakotziko ba. Katedratikoa, bueno, denetatik etxei digurazen ditu 30 liburu. Eta nire liburu baten, toponien liburu baten aurkezpena, eta bilan konbidatu naute joatea, horrela, Totor Kaminora, preseskio horregatik, nire liburu baten aurkezpena intzulako. Bueno, izkate, ez ditu luma jarriko, baina, bueno, pentsat hori izaten. Beste bada Txillardegi, zer zarik ez dago, hemenko personai bat kulturalki garrantzi oso dura, baina Txillardegiko asuntuare oso berezia da, hori nahi izan genuen, nahi bat gezute tramposoa gea, nahi izan genuen Txillardegi palazio bat zegoen, Gaskuetarrena, Gaskuetarra bizitzen ziren regente, eta joatezian udara pasatzea Antigura,
beraneatzea antigura joatezian. Eta kigu oinez etzian joango, pesatzen. Eta Gazkoetak famili burgesa donostikoa, eta komerzianteak zian, eta zuten palazio hori hor. Palazio hori bihurtu zen, zea bezala, Marroko, zean gerran, Jose Luis Eriberari entzula diot, Marrokoko gerran, entzuten, soldaduak zaintzeko lekua bezala, hospital bat. Eta gero putatxe bihurtu zen. Eta gero ondoren, komentua monjena, esklabena. Eta, bueno, bota zuten hori ingenun plano bat ingenun dena, eta ni Jose Luis Ekiberaken itzein bere garaian, esan dion bera, pensatzen dugu Txillardegi dala hemengo izena, eta hau jarri beharko ditzakela. Joder, esan zen, asunto txarra. Nere izen goitia da, eta ez tezu lortuko. Alegin dugu bera ba. Eta Txillardegi dago beste leku bat, Jose Luis bizizala, esan nion gaina, eta dago Agorrene basarriaren atzian Txillardegiko larreak edo daude mendi punta bat, deitzen dela hola, lugaritzen. Eta ez dut lortu. Eta orduan, izen alternatibo jarri genuen, Gaskuñako plaza jarri genuen. Baina, intenzioa esan jartzea Txillardegi. Baina, esan zuten, ayuntamientoan esan zuten, biziri dago personari eta ezin diogu jarri, baina ez da berari, bera ez da deitzen Txillardegi, deitzen da Jose Luis Álvarez. Ba ez, baina, ulertzen da, ez. Ulertzen da, osea, boterea ez daukagu, eta boterea bakizu zen eskutan dagoen. Bueno, hori kasora, beste hau indara gutxi gertatu da, Casilda Hernáez, zala beste, bueno, emakumeen izenak eta, por cierto, 50 emakumeen izen. Kontatuta Catalina de Arauzo, ez dala emakumeen izena. Kriminalak eta dena dutela. Ez da, dago Carmen Guama Bergina. Edo Narrika, Doña Enrika, hor izena Gaskoia da, Narrika kalea da, izen Gaskoi batetik. Eta, bueno, Casilda Hernáez proposatu zu bildukoak, esan diote esetz. Oandik ez dela garaia. Itxoin beharko dugu, aitzolek bezala. Beste garai batera. Beste bada Dr. Urrutia. Dr. Urrutia izan zen Hospital Manteoko zuzendaria. Jarri dituzte munduan dauden guztiak, baina Dr. Urrutia ez dute jartzen. Manteoko zuzendaria zen, eta izan zen Donostiak izan duen medikoi kontinentakoa. Errepublika jarri zuen, kendu ditute. Eta bestia da Jose Bergamin. Jose Bergaminen kasuare, gauza berdina da. Proposatu zen García Lorca, García Lorca, zergatik García Lorca bai eta Machado ez, Machado ez da García Lorca bezin iskat, badakizute falsukeri bada, berde izaiote García Lorca edo zer, Machado, que esatezun, Castilla es un pequeño rincón que tiene en Amaya la cabeza y en Itero mojón. Eso es la Castilla maestre izan berea dia, Castilla miserable, ayer dominadora, envuelta en tus harapos, desprecias cuanto ignoras. Hoi traduzitzen dute espainolakoa, en espainola castellanoak Castilla esate dute Espainia dela. Bueno, horregatik anaba pixkat, Machado goziak hiltzan esilatua. Eta García Lorca laguna zan Jose Bergamin, esplikatu zion, Jose Bergamin zan Diario Baskoko zuzendaria, eta gero izan zan artxibero provinziala, Tafaliakoa zan, frankista zan. Gizon argia zan, liburu bat baino gehiago idatzi ditu, eta esate zian, berak indako Catalina de Arauzo hori lapurtu ziotela, Catalina de Arauzo izena, lapurtu ziotela jartzeko amaran izena. Eta esate zian, no te jode, le van a poner a esta. Es una asesina. Berak esaten zuen, bere liburuan jarrita da, idatzitakoa da. Baina, tontuak ez dira, frankistak, tontuak ez dira. Utzi dugu baita ere Fermin Calbetonena, Puyolo kalea deitze zala. Fermin Calbeton, tipo bat,
bueno, Lasalatarren parientea, Fermikal Beton ere, baita ere, zinegotziak hori zuk esplikatzen duzu, baita ere, izan zuen, eztabaidak izan zituen, hori Ibanekin, izan zitula eztabaidak udaletxean, ezin zaiola 600 urte duen kale bateri, ezin zaiola izena berdina daukala, eta ezin zaiola kendu izena, Puyuelo kalea deitze zen. Eta Fermikal Beton jarri zioten. Oain joan nahi atzetik, Partezarreko jende zarrako handikane deitze jote Puyuelo, bai, aitzen nahi dira. Barkatu, leheno, Jose Bergamin esan zuen, zer da, Bergamin o Bergoezo, esan nahi zen hori? Ez, Jose Bergamin. Bergamin, diario basko guztuzen berdia izan zen? Bai, izan zen, bai. Ebe, jo, ez du... Madrikoa. Jose Bergamin. Jose Bergamin, bai, ministroan zenean zen.